Kampo santu ospetsu baten sukaldean sekulako. Kampo santu ospetsu baten sukaldean sekulako. Banketea prestatzen daude zazpi zorgin zei eskeleto. Banketea prestatzen daude zazpi zorgin zei eskeleto. Cocinero, cocinera, cocinero, cocinera, lapiko eta hildakoen okel pusketa. Zartaginietan barrabilak eta zakil bero beruak. Zartaginietan barrabilak eta zakil bero beruak. Kilkarrak eta kukuak.